Mira, me cago en la campana. Ahí hay uno. Ahí. Ondo. Osasuna sustatzeko eta ingurumen krisiari aurre egiteko egitasmoa da Gin Berdea. Jaurlaritzaren babesa du ekimenak eta otsailean jarri zuen martxan Mendaroko udalak. Dozena bat lagun inguru daude momentuan izena emanda. Garagartzan, Animarteneko etxearen ondoko belardian aurkitu ditugu lanean. Proiektu hau, Gin Berdea, zertan datza, nondi dator, ez da Mendaron bakarrik eitzen gudakigula? Hori da. Mendaroko udalak nondik hartu zuen ideia. Bale, behitu, 2016an hasi ginen egiten Larrabetxun. Ideia asmoa zen hori, nire lana, nire esperientzia elkarbanatzeko. Tokatzen zait denetarik egin. Alkateagaz berbain, kuadrillagaz, udalako kuadrillagaz, bedarra moztea, hori, ezitzaianaz, baina bai koordinatzailea. Kolonbian esaten da todero, denetarik egiten duena. Astean behin, 3 ordu saio batean, hori da asmoa, gure osasuna sustatzeko lorategian, basoan, hortuan, hori da beste arloa, apaintzea, gure herria apaintzea, harreman barriak sortzea, jendea oso desberdina da, adina, generoa, okupazioa, ideologioa. Beraz, hori da nire asmoa, saltza desberdina sortu eta hori, harreman horiek sortzea sustatu. Nahazten bebai adinak, hori da niretzat funtsezkoa. Aire librea, debalde eta hori lagun barriak ezagutzen. Kuadrilla ezautu dutena, zoragarria oso maja danak ez naben ezautzen bat bez, da, pizkat introduzidu bebai Mendaroko jentiak, nahi naban hori bebai. Gustatze jata, dana itxia konpontzen arbolak ebai, ipini, frambuesa ipini genduen, da, dana, todo lo que conlleva. Dana. Herritar moduan, egongo zea hemen, baina sinogotzi ere basara, Mendaroko udalian. Jakin nahiko gonduke Mendaroko udalak nondik ekarri daban ideia hau, edo zer dala eta sartu dan alako kontu baten. Bueno, sartu gara hemen pixka bat, sozializatzeko era desberdin bat polita zala ikusi genuen. Uztartzen ditulako hainbat gauza desberdin, naturarekiko harremana, herria lantzea pixka bat, otoretze puntu hori, eta gero gure artean batez ere, sozializatzeko beste esparru bat topatzea, esparru desberdinak topatzen ari gara pixka bat, jendea bestera batea elkartzeko. Txiki bada, eta gure artean pixka bat gehiago elkartzeko, ez izatea beti tabernetan, eta naturarekin lotuta. Dinamika da hori, etortzen dugu, zaintzen dugu egin duguna, ideia bat dator, beraz, garatzen dugu, beste lekura joaten gara, eta oinez ibiltzen eta saioaren amaieran bai luzaketak egiten dugu eta hori da dinamika. Eta lan egiten bitartean, berba egiten, barre egiten, ezagutzen, elkar ezagutzen. Eta hori da asmoa. Kanpora erten aizia hartu eta burua despeja, hori lagun batek hemen aurrekoan esan zaban. Etorri zen eta esan zaban, dakat burua, eta gero esate zaban, aurreko astean, buelta unitzan, hemendik buruko danak kenduta. Ariketa fisikoa bera baino, kasi hoxe da. Igual lanetik zatoz karga inda, eta hemen ja, aiztu itxe jako. Izi hartu, euskisa, eurixa, tokatzen dana, izerdi pixka bota, ipurdiko bat hartu, olakoak. Zela eukizan duzuk ekimen honen berri, eta zer dala eta eman zenduan izan? Ekimenan berri nik usten dut barrenetik lan izan zala, gitxe gora bera herrixan zabaltzen dian WhatsApp taldeko informazio hori ere uste dut olako zehozerren bueltan izan zen. Eta azken aldizan etxian jota zuan nabil horekin, orduan ez da, hauxe da nire aukeria, etxetik kanpora ere zehoz eitzeko. Eta egisa dana da, nitxakurrekin kalien asko ibiltzen naiz, eta
txakurkaka jasotzen dutenean, plastikoak, aura, latak, ez da gauza bat, amorra gehiago ematen diana, eta hori, sarri-sarri ere ibiltzen naiz jasotzen, eta hemen, horietako kontu bat ere hoxe da, dana bastar, danak txukun, mantentzen saiatu, eta, bueno, pizkat ikustia jendia txukuntzen da bilela. Ikastola ondoko parkean, parke berrixa dau ipinitza, eta antxe mugurdixak edo frambuesak landatu genitzun. Kekok esate zaban aukera hona zala umiek ikusteko zertan gemiltzan, eta aukera hona gero mugurdi horiek hasten deanean umiek ere jateko. Eske mundua nola jartzen ari den. Beraz, fruituak sartzen ari gara bebai herrietan. Sagarrondoak, aranak, mugurdiak, ez dakigu. Batzuetan, azken 2 hamarkadetan bakarrik ikusteko, baina ez dakigu... Premia etorri daiteklakoan. Bai. Beraz, prestatu behar dire lorategiak, ez dakigu zeretarako. Gero igual burrukan ibiliko gara hemen mugurdia. Ez dakigu. Trinidadeko badau potzu moduko bat, jendian, sasoi baten jendia, komunixotako erretatuak eta itxera joaten zen, baina egisa da, gauza asko landatuta daudela eta igual gehixe egisa dela. Orduan, arek ere pixka podatzen ibili ginen, txukuntzen, garbitzen, ondiokan, asko falta da. Eta hemen atzean, zuaitz asko zeuden sartuta, bakandu indogu, horra atzian ikusten dan pareta hori adibidez lehenetzan ikusten, harri hori, dana zauan sasiz beteta, batxukundu indogu, eta jende dana ez da oso konforme, baina ikusten nahi dialako, hoi momentuan nahi giala dana mosten, botatzen, apurtzen. Baina, azkenian gero erteteko modu bada, dana bakantzekoa, txukuntzekoa, eta hola gabiz. Dana zentzu baten barruan itxen. Bai, hori da. Ez gabiz apurtzia itxia arren, eta gainera, Kekok berak ere esaten du, berari eskako gustatzen gauzak mosten eta podatzen arbolak kentzen ibiltzea, baina, zentzu batekin. Batak trabain aldiolako bestiari, ero ez da belako usatzen, hor gabiz. Asko, eta Keko bera ere pizkat harritxuta bezala da, takian dakagu lekutxo bat. Aurrekoan ere nahi genuan eurixa hasi zen eta Santanara ingo pasio bat, Santanan bertan ere berze herrin geinken, edo pixkat aura inguru aura pixkat txukuntzeko, pixkat eta birian joan ginen eta justu hortxe aurreskola parian, nik begiz jotan euskan 2 arbola, 2 zuaitz. Bat, iruitze jatan hori, erdi bat zauala ziku, eta beste erdi zaizala ostuak atatzen oinu da berrizan. Da bestia, hori zauala tapa inda, hori belartxarrez, eta justo Arabirian, Santan Arabirian esan dion, Keko bitxu, 2 zuaitz hauek ze iruitze jatuz. Ata genuzen, eurixa atertu inzan, ata genuzen erramintxak eta nazi ginen, arbolia podau genduen, beste zuaitza, eta gauza asko egin daitezke, leku asko daude mendaron, ingarrixak eta hobetu daitezke. Auzolanaren importantziare igual nabarmendu beharko genuke, herriko gune berdiak txukun mantentzaldea? Abia puntu bat da, ez? Auzolana, segun nondik kantzatu zen, nahiko galduta dago, ez? Orduan, hau baldin bada auzolana pizka bat uztartzeko abia puntu bat, oso ondo iruditzen zaigu, ez? Azkenean, jende ezberdina, bakarrik emakumeak hori ere esan beharko dugu, baina jende ezberdina batzea lantzeko eta gauzak, herriko edo udalari dagokion gauzak izan daitezke, baina hala ere nola pertsonalki zerbait emate izun gauzak dotore lagatzea, zer dani gustatzen zego Jose ondo, ez? Jose ondo gelditu dan, ez? Bai, eta hori oso lana suspertzen baldin badugu, bai. Eta ja ikusten duzu, ze gauza gehiago egin daitezken hobeto, ez da? Orduan nire aldetikan hori da ikusten nahi izena, ze hobetu leiken pixka balorategien inguruan, Keko kasko erakusten digu. Hainbesteko ilusioa sortu duzu batzuk ikusi ditutela asteartetik kanpora ere lanian, Bai, bueno. Batzuk ikusi ditut. Ondo goaz. Beste egunetan bebai, astian bebai, etorri nahi zaber, zoze faltazan ero, da ipini namanan kalak danak
txunda egon zian da, ipini nizan arrixa, no sé, hace 2 días. Pixka Ni zaintzen, egin dotena, Claro. egin do una.